gaur ama eta haur batzuk ditugu eta bere burua aurkeztuko dute. Idealia naiz, Usurbilgo bilumeren ama. Ez naiz kartelean ateatzen, baina kartelekoak bezala eta hemen gaudenok bezala bain dela 2 hilabete ama esnean lagin bat eman genuen, aztertua izateko. Arrostegia martxan jarriko balitz, urtero aztertu eta ea toxiko maila handitzen dihoan ikusteko. Benetan kezkatuta gaudelako asuntonekin. Kaixo, ni Olatz Miguel naiz eta nire bezala esiniare Manu, gure aurren gaur egungo eta etorkizuneko osasunagatik soy Olatz Miguel, madre, vivo en Zubieta y como decía mi compañera, doné parte de mi leche para hacer un seguimiento de sus características porque estamos bastante preocupadas con la salud actual y el futuro de nuestras hijas. Vale, bueno, hau aurkezpenak eginda, hasiko dieteke ahalik eta azkarren egingo dugu. Orduan, helburua gaurko agerraldiena bikoitza da. Alde batetikan salaketa larri bat egingo dugu, eta bestaletikan kanpaina, hemen atzean ikusten zuten kartelak ondo irudikatzen du kanpaina baten berri emango dugu, ez? Salaketa hitz gutxitan esan da erraustegia saldu egin dute proiektu bat ja bukatuta, ja bueltarik ez daukana, martxan jarrikoana, eta gu gaur esatea gatoz, hori ez dela egila, eta porrot egin duela egitasmo horrek, porrot egin duela. Gaurko agerraldiak dauka asmo bikoitza hau da, salaketa eta baita ere interpelazioa. Bai, agintariei, baita auzitegiei ere, honen aurrean, guk gaur egingo dugu salaketen aurrean, ez ikustearena egiten ezin dutelako jarraitu. Ez daude baldintzak, eta beharrezkoa da parte hartzea baita ere, laugarren boterea, prensarena ere, guk gaur salatuko dugun legea uste larri hauen aurrean. Den dugunean porrot egin duela, ez dugu itxaron behar inongo ebazpen judizialari hori baiestatzeko. Zergatik, holako proiektu arriskutsu bat, eta beraien komunikazio planan hola agertzen zen, oinarrituta dago sinesgarritasuna eta gardentasunean, bermeetan. Baina horiek huts egiten dutenean, porrot egiten du proiektuak. Gizarteen aurrean porrot egin du, baina baita ere juridikoki oain azalduko dugun bezala. Gertaera gara, ez? Bai. Bueno, guk esaten dugu iraungita dagoela baimen bateratua, probalirako epea gainditu egin dalako bukatu gabe probatik. Egitateak holaxea dira. Irailaren 2019ko irailaren 27an, emakiduna, konzesionarioak, eskatzen dio JHKari lortu dezala, nolabait ere, epealdi hori betetzea. Zer bestela ez dute beteko baimen bateratua eta porrotera dijoa proiektua. GHKak hala egiten du eta baimen bateratua probaliaren etetea eskatzen dio ingurumen sailari, bi argudiokin bat, elektrizidade hornidurik ez dagoelako eta gaina arazo bat dala medio eta arazorik ez dala izan instalazioetakoa besteak kanpokoa. Bueno, bi arrazoiegatikan eteten egiten du ingurumen sailak eta guk demostratu dugu eta ingurumen sailari hola adierazi dugu eta frogatu diogu dagozkion dokumentuekin, hornidura bazegoela, konponduta zegoela arazoa eta gaina arazoa barrukoa izan zala, baina irailaren 20an konponduta zegoela, berez ez dagoen etenan gehiagik eta berez abenduaren 9an iraungi egin du baimen bateratuak eta ingurumen ebaluazio aitorpenak. Zer gertatu zen ekainaren 11an? Segia da, arazo bat egon dela. Estalda bat egon zela transformadaren nagusiaren, erraustegiaren transformadaren nagusiaren kanpokaldea. Eta 3 transformadorek kalteak jaso zituzten. Ze baldintzetan eman zan hau? Bueno, transformadore egiteko eta martxan jartzeko industria sailaren baimena behartzean.
eta oraindikan ez zeuden emanda, are gehiago. 2 hilabete pasata ondoren, eraikitzeko baimena jaso zuten, abuztuaren 13. Berez, era klandestino batean froga eraiki eta frogan jarri zuten. Eta frogaldi horretan eduki zuten istripu larri hori. Istripu bat, izkutatu diotena iritzi publikoari. Nuke beste gauza bat, gaur goizean entratu gehala, zeten gabe eta etzen gauzotaz, ez? Gaur, zeukaten asmoa, hondakinak erretzen hasteko, frogetan, bai? Ze kriston presio dago frogalde hori bukatzeko, claro, badakite gainean gaudela, eta histeria badirudi piztu dela. Baina, oraindikan ez daude kalibratuak neurtzaileak, oraindikan ez daude bukatuta gazak, sistema gazak depuratzeko sistema oraindikan ez dago egokitua, eta hori egokituta eta martxan jarri gabe nahi zuten gaur erre. Badakik azken momentuan tirabira daudela, hor alemanak daude, kaldera hornoa labea bat zutea, aleman instalazioa da, eta ez dakigu azkenean gaur martxan jarriko duten edo ez. Guk bai gero interpretatuko dugu gai hori buruz, ez? Baina guai, gustatuko ditzake jakitea hemen ze iritzia duten hori buruz. Eta gaudelako gure osasuna eta batez ere gure seme-alaben osasunagatik, honea ere gatoz, hau dena jakinda gero ez, iruzur eta eskandalo guzti hauen aurrean, esatea ez dugula onartuko baldintza horietan martxan jartzea. Jarduera arriskutsua da, badakigu osasunarentzako kaltegarria dela, eta gu ama bezala gure seme-alaben osasunan bermatzeko arduradunak gu gera. Orduan, hau dena jakinda, eskatzen dugu, Josebak esan du bezala, agintariei eta auzitegiei neurriak hartzeko. Gu azkenean guraso xume batzuk gera, ez gianak enteatzen gauza hauetaz gehiegi, eta ez dugu zertan egitagatzea eta aurreak, erantzun eske, badaude, ez, auzitegiak neurriak hartzeko eskandalo guzti honen aurrean, eta politikari eskatzen digu, gauza hau politikoki lantzeko behaien agendetan. Eta gero azken deiare bai herritarrei, mugitu behar dela bai ezin digula gainetik pasatzen utzi, eta gutxigo gure txikia honan gainetik. Hor guk dei zehat batzuk nahi dizkiogu eta interpelazioak zuzena nahi diogu egin agintariei izena abizenekin. Markel Olan hori, Eneko Goiari eta Urtzane Solabarretari, hau da, aldun nagusia, Donostia eta Usurbilgo alkateei, gaur bertan jakin dugun asmo horri buruz jakinda kezka hori, gero jakinda baita ere, obrak bukatu gabe daudela. Frogaldia egiten egia obrak bukatu gabe. Hau da, desmadre bat. Baimenik, behar dituzten baimenak ez dituzte eskutan eta martxan jartzen duzen gauzak. Ero moduan dabiltzate, bada garaia, agintari arduradun publikoek, gure osasuna eta segurtasuna bermatu duten agintariek, hartzeko, juteko ara eta eskatu behar diren argibideak. Batzar nagusietan. Nahikoa da. Eta baita ere, auzitegi eta epaileek bere lana egin behar dute, ezin diote inori bildurrik euki. Eta ez badago hemen legea betetzen, hau anarkia bat baldin bada, saltzen duten zuzenbideko estatu hori, gezur handia da. Baina gu ama eta aita guraso ez dugu onartzen gehiago. Eskatzen diogu bere lana egin dezatela. Guk gure zergak ordaintzen ditugu bezala. Kampainaren berri eman bakari, oain jartzen dela martxan, 3 zutabe ditu, diara arlo juridikoan egitea gauzak, baita ere diplomazian, hau da, guretzako adostasuna beti izango da, lehen etxi behar den, hau konpondu behar da, hitz egiten, eta guk saiatuko geha bide hori irikitzen, baina arte ez digute iriki, ez dia inoiz bildu gurekin, eta baita ere mobilizazioak.
hauen guztien berri hurrengo asteetan emango ditugu. Gero ere, hau da lehenengo eskandalua. Hurrengo astean beste agerraldi bat egingo dugu, bigarrenarekin. Hau ez da bakarra. Eta bat besteen atzean dira. Hau onartezina da. Eta, bai, esan duten bezala, garaia da herritarrok altzatzeko eta basta ja edo nahikoa da esateko. Espediente zigortzaile bat GHK-ari, lehen komentatu dugun transformadorea eraiki eta martxan jartzeagatik baimenik gabe. Bai? Eta gero bestaletik guk ingurune sailburuari eskatu dugu espediente zigortzaile bat iriki dizela GHK-ari baitare, egin dituen gezur horiegatikan eta izkutatzeagatikan egiten egana. Hori baimen batera batuan legeak izun bezala aurreikusten.